Ikusgarria izan zen, benetan, bart gauean, Inurritzan, Berdini dantza taldeak eskainitako emanaldia. Argira izenburupean, Donostiako konpainia honek euren 6. ikuskizuna aurkezten zuten eszenatokian, eta bertan izan genituen baita ere, minusbalitasun psikikoa duten 7 dantzari. Gaueko 10 hasi zen eta eguraldia lagun, jende asko hurbildu zen Inurritzara. Joan den urtean, Zeltaz Kortoz izan genuen auzo honetan protagonista, eta aurten turismo bulegotik aldaketa nabarmena eskaini dute. Emanaldi berezia zen, jendeak bazekien hori eta gogoz hurbildu ziren zerbait berria ikusteko asmoarekin. Ikusleak ez zuten etsipenik izan. Zeren, emanaldia borobila dotorea izan zen, musika eta argiz ederki ornitua eta taula gainean dantzari unkigarriak, duten gusia ematen duten hoietarikoak eta emanaldia osagai gusi hauekin noski borobila irten behar. Isabel Berdini, emanaldiaren zuzendariak eta koreografia egileak, bere garaian jakitera eman zigun, emanaldi berezia izango zela. Duela urte asko, bere ilobak sindrome de Down zuela jakitean erabaki zuen, minusbalitasun psikikoa izan arren, dantzarako prestatuko zuela bere iloba, eta atzokoan taula gainean ikusi genuen haizea Zendon eta beste bere 6 lagunak. Lan bikaina egiten ari dira eta ondoren taula gainean erakutsi zuten. Astean zehar prestatutako gusia, emanaldi eder baten inguruan prestatzeko gai direla eta ikusleek hori gusia txalo zaparrada handiekin eskertu zieten. Benetan bikaina izan zen emanaldia eta hona hemen han ikusitakoaren laburpentxo bat.